Azaldu apurtxu bete, zelan funtzionatzen dugu Bilbo Aventurak? Bueno, Bilbo Aventura da, sortu zen errekari bizitza emateko, ez? Azkenean Bilboko errekan aukera badago ekintzak egiteko, piragua ekintzak, bela ekintzak, ekintza desberdinak, ez da? Eta sortu genuen, bizitza emateko errekari eta Bilbo beste ikuspuntu batetik ikusteko. Familiak, umeak, koloniak, nagusiak, enpresak, kirol ekintzak egitera. Enpresako irterak egitera. Hori da, denetarik etortzen da. Gero ikastolak ere bai asko, ekintza denentzako da, hori bai, beti igeri egiten jakin behar da, ekintzak egiteko, baina oso erraza da. Gero daude bela ikastaroak, orain ja uretan dabiltza adibidez umeak belakin, eta gero daukagu eski bidaiak ere bai, ja errez dauka zerikusirik errekarekin, baina bi ekintza horiek dira garrantzitsuena, piragua eta bela. Traje bainoa, txanketak ekartzeko, kamiseta bat, errepuestokoa, bestela txalekoak erosatze dute. Eta esaten diogu, hotza egiten badu, neoprenoa daude, sirak ere bai, kortamentuzak. Eta gero, txalekoa obligatorioa da. Ez da sartuko inor piraguan txalekorik gabe. Normalan jendea etortzen denean hemen, harrera bat egiten zaie lehen, presentazio bat egiten da taldean, eta gero ematen zaie erropak, txalekoak, neoprenoak edo txubaskeroak nahi dute euren nahi dute. Derrigorrezkoa da txalekoa eramatea, Bai, beti derrigorrezkoa da. Txalekoa derrigorrezkoa dute, gero neoprenoa da txubaskeroa nahi badute. Orduan ja erropa ematen zaienean da esaten zaienean zer eman behar duten, tortzen dira aldagelara. Aldagelatxo normal bat da, ez da gauza hundi bat. Dutxatzeko aukera dago, ez? Dutxatzeko aukera bat dago, bi aukera desberdin daude, bai. Hau da aldagela. Eta hemen dekozue, bertan piraguan eraman behar dan materiala, ez? Bai, adibidez hauek bidoiak ematen zaie jendeari nahi dute argazki kamera eramateko, Bilbon zehar aukera dago argazki politak ateratzeko errekan. Orduan ematen zaie bidoi hau, estankoa da ez hori sartzen, janaria, Coca-Cola edo argazki makina edo nahi duten eraman, eta eurekin doa piraguan, ez dien molestatzen ezetarako bez, eta ja horrekin nahiko. Dekoguz bi motatako piraguak, ez? Ze ezberdintasun da dau piragua bia honen artien? Hau dira autobaseableak, hau zabala dira eta beste dira bainera daukate. Barruan saltu bat da, kurre bainera zaipini bat da, baina hortarako behar da gutxienez. Titulua, ez? Bai, astapen entzate iniziazion piraguismora, gutxienez hori bai. Orduan, ezer ez dakizen batentzako, hau piragua aukeratuko gendun. Eta zer jakin behar da piragua honen gainen jartzeko, uretara joan horretik? Hona etortze dira, ezer jakin gabe, inoiz ibili gabe, eta hemen ematen digun azalpenekin, lehenengo lehorrean, uretara segur doaz. Hau da pala, eta lehenengo azalpena paleoa, nola ematen dugun, azaltzen diegu, bi parte dituela, hau pertiga, hau kutsara, daukan forma gaitik, eta garrantzitsuena da, eurek ikasteaz buruan sartzea, hau kutsara, vertikalean sartu bat dugula. Horrela sartzen baldin badugu, ez dugula urik hartzen, eta ez goazela inora. Vertikalean sartzeko, aprobetxatzeko ondo palada, horretik atzera. Hemen daukagu gutxi gora bera 100 pertsonentzako kapasitatea, ez ditu horren beste sartzen duetan, bestela lokura bat izango zen. Baina, 50 pertsonako taldea, gutxi gora bera, eurekin ekintza ezten da hementxe, museoan, ongi etorri bat egiten zaie, klase bat ematen diegu, paleoa, segurtasun arauak eta horrelakoak, gero. Ikastaro antzeko bat ere bada. Hori da, bai, beti ikastaro ematen da. Piraua dira astapenekoak, oso erraza dira ibiltzeko. Hemen gaude Bilbo Aventuraren barruan, hemen antolatzen da dena, ez Txomin? Hori da, hemen azken eguna hasten denean da eguna bukatzen denean, hemen ari gara pentsatzen beti, ekintza nola egin ekintzak, urrengo egunekoak, nola egin ditugun ekintzak eta nola joan den eguna. Gero hemen erreserbak eta dena hemen egiten da. Bidez daukagu hemen kuadernotxo hau, eta hemen kuadernotxo honetan beti
reservak, eguneko ekintzak. Eta hemen ikusten dut dekozula talkia, ez? Hau da zuen artean harremanetan jartzeko uretan dagoenarekin. Bai, talki hauekin uretan beti mobilak eramaten ditugu ere, bai, ez da, funda estankoekin, adibidez. Funda hauek, fundekin, mobila sartzen ditugu hemen, eta hemen barruan doaz, zerbait nonbaitera ditu behar bada ero, deitzeko. Eta gero gure artean erlazionatzeko, daukagu talki hauek, uretako talkiak dira, eta talki hauek ero konektatuta daude gainera, bomberoekin, edo gurutze gorriarekin, kapitaniarekin, nahiko onak dira. Azkenan urak hasieran etortzen dira bildurrarekin, ura. Bilboko ura, zikina dela, ez dakit zer, da, hori galdetzen joanaz, Bilboko urek badeko famie zikin dagoela, baina benetan zeuk jakingo dozu, zelan dau Bilboko erreki, zein egoeratan dago? Niretzat garbi dago, gaina gardena da, guk ura hartzen badugu orain, eskuekin igotzen badugu ura gardena da, ura oso garbi dago. Gauza da, beti izan dela ur zikina, botatu dela dena errekara, eta orain kentzea hori dena gatsa da, kentzea dinot idea, buruti jendeari, bestela ura oso garbia dago, oso ondo. Kalitate honean dago, ez? Bai, ura garden dago, ura bainatzeko, perfecto, gaina itxasuan baino 2 gradu gehiago ditu, orain beroago, da udan eguraldi honekin, perfecto. Dagian batek igual, bilurre bai, arrainen bat edo zeo sortopeko duen behien, ez? Bai, baude, gero gaina guk esaten dugu, sei kokodrilos. Batzuk umea batez ere asustatuta. Baina, arraina bai, lupina adibidez, baina ez dago inongo arazorik. Ez merezi dut horri, ekintza egin, eta hemen bukatu da txapuzoi bat ematea. Azaltzen diegu, hori batzuk ikusi dituzte zulotxoak, eta hau zeba hundi, zulotxoa dira, ura sartu eta urten egiten da. Horretik dira tubazioak. Gero dago respaldoak, hau da bizkarrean ipintzeko, jendea normal ipintzen da gainean, baina ez, hau da bizkarrean ipintzeko. Eta zerbitzuan, orokorrean, euskaraz eskaintzen dozue, alegintzen sarie euskara errekan bertan sartzen, edo zelako apostu edeko zue Bilbo Abenturan? Gu bertako monitorea gure izakera euskalduna da, orduan ni ondarrutarra naiz, Markel bilbotarra da, baina familia beti euskalduna da, gipuzkokoak, eta gure ekintzak erderaz eta euskaraz dira, orduan etortzen dienak aukeratzen dute euren hizkuntza, baina beti ikastolekin adibidez euskeraz, eta bronkak ere euskera, eta jendeak entzutea oinez doazena, begira, errekan euskera dago. Ibartena, ipurdia atzeraino bota, topera, ez dela, bizkarra zuzen joateko, espagara horrein joaten, entzan da, batzutak entzan da juten dira, eta nekatezaren jago, mina ere bai, ipurdia atzeraino. Eta Ramue, nekatute basau zen, nonun aldaitzi edo bestela urek daroa? Pala beti eskuan, horia. Pala ez dugu ino soltatuko. Bene, biragoarekin, pala da. Pala izten baldin badu, ia gero nola joango den. Eta gero, Eta binaka dalez, komendio batzuk ongo die, binaka funtzionatzeko, ez? Bestela igual batek albo baterantz aitzen dugu, beste batek besterantz. Hori esaten diegu, hori atzekoak, ikusi bat du aurrekoak egiten duena, eta egin bat dugu berdina. Bestela, palekin txokatzen gara, piragoa ez doa ondo. Ritmoa mantendu bida, ez? Ritmoa mantendu gara, berdina, hori da. Eta gero azaltzen diegu hori, eskumeta joateko eskerrarekin eman behar dela, baten baina goiagotan, eskumarekin eraman eskero eskerretara, atzekoak timoia egiten du ere bai, sartu eskero uraren aurka eskumako kutsara, eskumeta doala, eskerrekoa sartu eskero eskerretara, da Hori dozuez, gero lehiaketak eta olakoak itzen duzuez uretanian hor heltzen dan lehenengo helmugara. Umetxoekin hori talde handia dukagunean, bukaeran, kadrera, bakizu, jartzen gara ondoan, da ben, ahi asinek irazten duen. Da holako, da joko txoak egiten ditugu. Esplikatzen zaila ere bai historia, Bilboko errekako historia, historia asko dauka errekak, eta Bilbok asko dauka eskertzeko ere errekari. Da azkenean esplikatzen zaila datu bitxi batzuk, adibidez, Deustoko zubitik pasatzeko daude
tuneltxo txiki batzuk, ez da, bueno, hortik zu ez izara pasatu, normalan ez oinez, ez txalupa batekin, ez ezer, baina pirao batzuekin bai. Orduan, esplikatzen zaie nola Deustoko zubia intzina igotzen zela, intzina orain dela gutxi arte, klaro, eta hor daude poleak, orduan sartzen gara barrutik, polea horiek ikustera, gero kanpa los ingleses, hor sortu zen atletik, esplikatzen zaie, zergaitik errekak zer... Eta gidatu antzeko bat egiten duzu. Hori da, hor esplikatzen zaie, ingelesak etortzen ziren, guri gauzak ekartzera, txalupeekin, aintzina portua zen Bilboko erreka, da orduan zergaitik sortu zen, nola sortu zen atletik, hori asko gustatzen zaie, bora askorek ez dakit atletik hortik sortu zela, da bueno, garrantzitsua. Zelan sortu zen atletik? Harrapatzera, ingelesek sortu zuten gure atletik, eta hor la kanpa los inglesesen, txalupak etortzen zirenean guri janariak eta horrelako gauza ekartzera, hor egoten ziren futbolen jolasten, da bueno, ingelesek sortu zuten atletik. Orduan umei hori les choca mucho, da ia esatea lehen 11koan atletiken ingelesak zeudela, baina como, da bai, bueno, historia da, gauza politak dira, gero Salbeko zubia adibidez, claro, asko que, ¿cómo se llama este puente? El puente de la Salbe? Da, batzuk, zergatik, jendea botatzen zelako eta se salbaban. Da, ez, hori da, Salbea, Virginia, claro, Bilbotarrentzako oso garrantzitsua da Begoñako basilika, eta Bilboko azken puntua ikusten dena Begoñako basilika da Salbeko zubitik. Orduan esplikatzen zaien nola txalupak, marinel guztiak irtetzen ziren txalupara, lanak gusten zituzten, eta besten zioten Salbea, Virginiari, da hortik geratu zitzaiola izen hori. Da gero pilo bat eraikin, aduanak, eta horrelako pilo bat gauza esplikatzen zaie. Eta gero tontiri bat bada ere, eure jakita gure azpitik, erreka azpitik metroa doala. Osa logikoa ez da, baina ume askorek ezakite da, como por debajo da, bai, azpitik metroa doa. Eta kontu apurtxu bet eukido zuzena, anekdotak, bezeroekin, adibidez hor dekozu, txampan botila bat eskuteta, eta horrek badeko beren historiz, ez? Bai, bueno, txampan... Erakutsi ya txampan botila. Guk ez guraten, ekintza egiten, baina... Bueno, hemen dago. Pastak eta txampanak harri ziguten adibidez, ekintza bat egin da gero, dira ikastolako maisu batzuk etorri ziren ekintza egitera, ondo pasatu zuten, da etorri ziren bueltan, txampan botilarekin, da pastekin. Pastak ja tripan ditugu, monitoreek, baina txampana batzuk momentu da topatzen, igual Bilboko jaietan. Adibidez, hasi ginen lanean, pirauekin goratzen naiz, piraua berriak, piraua ona gainera ekarri genituen, material ona ekarri dugu beti Bilbo Aventurara, horregatik gaude Bilbon gainera, eta goratzen naiz, piraua hain onak ziren, poroekin etorri zirela, zulotxoekin, karo. Zu probatu dituzu piraua, baina ja, hogei piraua probatzen hastea gatxa da, gaina ez duzu imaginatzen zuloekin etorriko direnik. Eta, lehen eguna lanekoa, eta, ondo hasi zen eguna, hogei lagun edo goizean, da gu posik. Eta, halako batean, ekintza, botatzen ditugu euretara azkenak, eta, bi gizon etortzen dira, eta, oye, las piraguas son vuestras? Sí, pues algo ha pasado ahí, porque están los bomberos, la policía municipal, la Cruz Roja, ahí para, behatu genuen da, bai, egia da, zegoenan zerbait gertatu zen. Da, asustatu eta hartu bizikletarekin, furgonetarekin, zodiagarekin. Baina inorrez da itxo, ez? Bosturtetan, inorrez. Esen gertatu. Gauza izan zen, karo, piraua zuloa zuenez, hunditzen hasi zen, mutila zegoena gainean asustatu zen, uretara botatu zen, da eskuz eraman zuen. Ze gertatu zen? Karo, jendea oraindik zegoen ohituta Bilbon pirauak ikustera errekan. Osa, como una locura. Ordan baten ikusi zuen hori, bat uretan, da segin zuen bomberoi deitu. Da bombero dituzuna, se mobilizó todo Bilbao. Hori da, enpresia ondo hasteko moduet. Oberena, sustoa, da hortik aurrera beti, hemen, da pirauak ikusten, a ver cuánta agua tiene, sustoa, baina, pasatu da, klientea gero gehiagotan etorri zen, da, oso ondo, oso. Da, etorkizunera begire, zelako asmoa deko Bilbo Aventurak. Proposamen barrizek, gaur egunera arte moduen jarraitzu, ze asmo deko? Aurrera egiteko. Gure proposamena beti da aurrera, da errekari bizitza gehiago matea, orduan ekintzak gehiago egitea. Karo, ez da erraza, dirua behar da ere bai, baina gure alegina ipintzen dugu eta bestea ipiniko dute bankuek, ez da? Eta aukera da aurrera egitera, oraingoaz bizikleta batzuk ekartzera, bizitak idatuak egiteko bizikletekin Bilbon zehar, eta alokairuak egiteko ere, disfrutatzeko jendeak ere Bilbo bizikletan. Eta gero beste gauzaren bat egingo dugu errekan. Badaude ideiak, ez ditugu botako momentuz, urrengo urtean hemen egongo dira. Bada espada, ez? Bai, no te puedes pillar de nadie, urrengo urtean egongo dira ekintza berriak errekan, eta gu apostu hori nahi dugu egin, ekintza berri bat sartzeko errekan, eta gainera izango zen ekintza potentea.